Kaixo nere super txiki maiteak, zer moduz gaude zuen bizitza sortzen, super sekretuak entrenatzen, espero dut baietz. Askotan esaten dugu gauzak argi eduki behar diela bizitzan. Baino beti ez da horrela. Eta zer entzuten duzu ere? Txikitan ez diala gauzak argi edukitzen, ezta? Baino, agian ez dakizu ze izan nahi dezun haunditan, baino argitasuna izan daiteke beste gauza askotan. Jakin nahi baduzu, nola egin, jarraitu nirekin. Aurrera super txikiak eta super familia. Esaztu, trilogia ederra daukazula, supersekretu guztiak ezautzeko eta alduntzeko, ez itxaron. Esan bezala, gauzak argi edukitzea ez da erresa, baino txikitatik jakin daiteke agian zer eduki nahi duzun edo nor izan nahi duzun. Zer da zuretzako pertsona ona izatea? Hasi zaitezke pentsatzen zer eduki nahi duzun. Lagun onak, nota onak, harreman ona izan familiarekin, kirolaria izan, artista izan, ez dakit. Jarri zaite helburu nagusi bat, agian nahi duzu, ez dakit, pinponeko txapelduna izan, lagunak onak izan, edo marrazkilari famatu bat. Ondo zoazen behintzat jakin dezakezu. Lagun onak izan nahi badituzu, zu lagun ona altzara. Pinponean irabazi nahi baduzu, gogoz entrenatzen ari altzea. Edo artista on bat izan nahi baduzu, marrazketa klasetara apuntatu altzea. Edo barrutik marrazten duzu, edo famagatik. Eman lehenengo pausoak zure nahiak betetzeko. Lagun onak izan nahi baituzu, izan zaite atsegina beraiekin. Pinponeko txapelduna izan nahi baduzu, gogoz entrenatu eta asko entrenatu. Marrazkilari ospetsu bat izan nahi duzula? Praktikatu asko. Fijatu zaite arrakasta handia dutenen pertsona. Adibidez, pinponeko txapelduna izan nahi baduzu, herriko pinpon jokalaririk onenean fijatu. Lagun onak nahi dituzula? Fijatu, klasean edo eskolan, nortzuk ematen dian oso ondo eta nola zaintzen dituzten harremanak. Marrazkilari treba izan nahi duzula? Fijatu, eskolan zeinen marrazten duen ondo. Askotan eskasorik egin jendeari. Esaten dute, marrazketak ez duela ezertako balio, pinpona ez dela ezertara iristen kirol hori, lagun onak ez daudela gaur egun, bakoitza dijoala bere gisa, eta zer da garrantzitsuna, pentsatzea zergatik nahi duzun agian, marrazkilari famatu bat izan, edo zergatik nahi dituzun lagun onak izan. Edo zergatik nahi duzu pinponean txapeldun bat izan. Helburuei zentzua jartzea oso garrantzitsua da. Demagun zergatik nahi dituzu lagun onak izan, noski gustora eta babestua sentitzeko, ezta? Edo zergatik nahi duzu marrazkilari trebe bat izan, oso jaioa zehalako eta barruko sormena ateratzeko. Edo zergatik izan nahi duzu pinponeko txapelduna? Besterik gabe, hoberena izan nahi duzulako kirol horretan. Eman indarra helburuei zentzu polit bat emanez. Praktikatu eta ikusiko duzu aurrera super txikiak eta super familia. Ikon volumena, gorputzek eskatzen dehust, bai, martxa, ban, txik, txiki, ban, bueltak eman, ban, akabu bako,
dantzan